Munduan 70 milioi pertsonak utzi behar du bere etxea, bere familia, bere jaioterria, arrazoi diferentengatik, batzutan politikoak, sozialak, eta bizitza berri bat hasi behar dute. Eta, bueno, ez danez erresa, banik deialdi hau egin gura dut. Zatoz Bilbao refugio lasterketara eta egin dezagun korrika errefuxiatuen alde eta asiloaren alde ekainaren 2.